Bizkaia Cupeko azkeneko finala ikusiko dugu. Nagusiena lehen da biziko mailakoa. Agirrezabal eta Ajuria izango dira. Agirrezabal eta Zabala eta Joseba Etxebarria eta Anartz Ajuria. Atzelariak veteranoak biak, 36 urtekoak. Aurrelariek ere eskarmentua badaukate, 25 ditu Agirrezabalek. Etxebarriak 23. Hauek ohituago egongo dira finalak jokatzen, gazteen kategorian ikusi ditugunak baino, Iker, eta hemen pronostikoa aldez aurretik garbiago eman liteke, nahiz eta gero finalak diren eta pelota borobila den. Hala da, finala dira. Hor, favorito bezala nik ere esango nuke bikote urdina, bikote sendoa delako, baina kontuz atzekaldean atzeleari sendo bi daude, eta behintzat atzekaldean ez da alde handirik egongo, eta ia hor aurrekaldean gaur egun Joseba Etxebarria pelotari hobeagoa da Unai Agirrezabal baina Unaiek ere pelotan badaki eta irabazteko jokatu egin behar da beraren aurka ere. Josebak bikain utzi du pelota txokoan eta lehendabiziko tantoa urdinek egin dute. Bat eta huts. Lehenengo tantua, bikote urdinantzat, hortxe Joseba Etxebarria, Dimatarra 23 urte, aurrelari fina, Bizkaiko pelotako federakuntzako teknifikazio programa barruan dagoen pilotaria, gaztea oraindik. Zaletasun handiko pilotaria, eta ia gaurkoan nolako finala eskaintzen digun. Bigarren tantoa jokoan, Txaber Zabalak Ajuria menderatu nahi. Baztertu egin zaio atzelari gorriari, ederki atera du ezkerrez. Ajuria, ezkerrez berriro Txaber. Pelota polita, baina bi atzelariak ikusita partidu luzea egiteko pilota. Eskubi Txaberrek, baita Ajuriak ere. Agirrezabal. Oso pisultzua, pilota. Aurrelari aukera askorik eman gabe. Bi atzelariak lanean. Txaber. Oierren gantxoa. Agirrezabalek atzera. Ajuria. Lehen dabiziko tantoaren bila gorriak. Ajuria eta Zabala. Hori izango da, partidu guztian ikusiko dugun irudi atzelari biak, nor baino nor. 36 urte biak, Txaber Zabala profesional mailan aritutakoa ere, Frontis enpresarekin 6 urtez, eta bestetik Anartz Ajuria aficionatu mailan erreferentzia izan den atzelaria, eta gaur egun ere erreferentzia den atzelaria. Hainbat txapelketa irabazitakoa, bai txapelketa ofizialak eta txapelketa pribatuak. Eta Zabala ere, debutatu aurretik ere txapel ugari irabazitakoa, txapelketa ezberdinetan, Euskal Herriko txapelketan, Bizkaiko txapelketan, Lezaman, Getxo, Mungian, Ortueian, bi atzelariak, biak hainbat eta hainbat txapela dituzte etxean. Zabalak bederatzi da pelota. Eraman Ajuriak, Agirrezabal. Gutxien jokoan sartu dena berau dugu. Durangarra. Txaber. Arrotu. Eta baztertzen. Pelota zaila eraman du Anartzek. Txaberrek txarra eskatzen zuen. Ez ikutu, Ez, ozta pasatu da, baina ona izan da. Txaber. Biladoa. Beharra. Antzat eman dute. Bai, ona. Tantu ikaragarria, gantxoa ondo bilatuta eta ondo sartuta, goiti bera. Eta hortxe kontrakantzako marrara ondo zabalduz, armaietara arte, pilota.
Beste pelota bat ateratzeko asmoa dute gorriek, tanto egin eta gero. Eta giro pilota, gaur igande goizez, hemen, Ortuellako pilota lekuan, hortxe Ortuellako pilotariak finalean izan direnean, ikusle gehiago izan dira, baina polito frontoia. Urtarrilaren amaiera aldera, ekin zenioten txapelketari Iker, 75 klubek hartu dute parte, eta pelotari askok. Bai, hala da, hortxe urtarrila amaieran hasiera eman genion txapelketari, eta gaurkoan amaiera ematen diogu Bizkaia Cup txapelketa honi, txapelketa honetan partaidetza handia, bai kluben aldetik, 75 klub izan direlako guztira, eta baita pelotarien aldetik guztira 600 bat pelotari izan direlako. Gainera kontutan hartu behar da, maila ezberdinetan, hau da, kadete, juvenil eta nagusien mailatan, beste 2 maila sortu direla, eta horregaitik txapelketa honetan partaidetza handi hori. Hortxe Agirrezabalek lortutako lehenengo tantua eta pelota aldatu egin dute. Hasieran komendatu dizut, nahiko pisutzua ematen zuela pilota horrek eta beste bat atera dute, ia nolako konportamentua duen honek. Proba egin dute urdinek pelota berriarekin. Eta Leicester ikusiko dugu, Unai Agirrezabal. Lehen da biziko pilotakadarekin, min egin nahian. Durangarraren sakea, ezker horma ikutuko du, baina bizi atera dela ere. Ona. Unai, Etxeberria. Japaren gainean moztu, ondo Unai. Ajuria. Txaber. Eskatu egin dio atzelari gorriak eta ondo zigortu Ajuria, ezin baztertu egin baitzaio 2-1 bikaina pilotakada. Bai, pilotakada ederra eta hortxe behatzi terdian ondo arrimatuta. Hauek eskarmentu handiko atzelaria dira. Guk erreferentzia bezala erabiltzen ditugu afizionatu mailan, gazte guztiak ikus dezatela nolako maila duten, referentzi bezala, adibide bezala, 36 urterekin pelotan jarraitzen dute, maila ona emanez, eta gaurko jaialdia ere, gaurko finalak horrela antolatu dugu, partidu guztia batera, eta azkenik pilotari onak, maila honekoak, azkenengo partiduan ikusteko. Unai Agirrezabalek, Zabalean lortutako tanto ere bikaina izan da. 3-1. Azken 3 jarraian egin dituzte gorriek. Tantu polita, ondo eskutatuta. Eskumaz, dejadatzua Zabalera. Unai Agirrezabal eta Txaber Zabala Durangoko pelota eskolako 2 entrenatzaileak. Hortxe dabiz Durangon buru belarri, haien pelota eskolan 80 ume inguru dituzte, lan ona egiten ari direna. Unai gainera Durangon eta Mañarian dabil entrenatzaile bezala. Eta hortxe Durangaldean ere pizkanaka elkarteak sendotzen ari dira. Oso, eta behira. Zelako hasiera, Unai? 3 tanto bikaina egin ditu, 3 erremate zoragarri orain arte. 4-1, giro polita. Ortuellako pilotalekuko armailetan. Neurketa bikaina ikusi dugu, bigarren mailako finala, emozio handikoa. Eta orain, azkeneko neurketa ona ikusita, borobildu nahi dute pilotazale Garratxaldea.
Sakez, bosgarrena. Bilatu egin zaio Anartz Ajuriari, ez du eramaterik izan. Anartz Ajuria, hau diesela da, apurka sartzen joango da partiduan, baina momentuz hasiera kaskarra, eta ondo aprobetxatuz Unai Agirrezabal eta Txaber Zabala bitartean aurrera. Hortzea aipatzen genuen giro ederra eta jaialdi polita, gaur goizekoa. Kontutan izan da gainera gazteak eta bigarren mailako nagusiak izan direla finalean. Ez daudela ohituta horrelako jaialdi baten parte hartzen, kamarakin eta hainbeste ikusleekin, beraientzako ere egun polita eta ziurrenik ez dutela ahaztuko. Kadetetan 2 maila dira, gazteetan beste 2 eta nagusietan 3. Hori da. Hortxe kadete mailan izan da lehenengo partidua eta bertan Olgetan Orozko pelota elkarteko Garaigorta eta Fuente suertatu dira txapeldun. Kadete lehenengo mailan Berriotxoako bikotea, Sagasta eta Azkarraga, Elorriotarrak biak. Gazteen artean aldiz, gazteen bigarren mailan Bilboko bikotea suertatu da txapeldun, Jona eta Bila, partidu hona egin ondoren, 29ko emaitzarekin, eta gero eskuz binakako nagusien 3. mailan Batzondoko bikotean, Gerrika Beitia eta Pujana, horrek ere hainbat urte daramatzate pilotalekuetan, eta gaur baientzako sari polita, gaur Bizkaiko Cup txapelketan 3. mailan txapeldun suertatu direlako. Juveniletan ere lehenengo mailan Riol eta Saenz, Izarra elkarteko pilotariak txapeldun, eta aurretik ikusi dugun partiduan, Danok Lagunak elkarteko pilotariak etxekoak, González eta Samaniego txapeldun. Horrek izan dira beraz, 6 partidutako txapeldunak aurtengo Bizkaia Cup txapelketan, eta orain 7. finala ikusten ari gara. 7 tanto jokatu dituzte orain arte, 8. ari dira. Aukera politak izan ditu Agirrezabalek. Etxebarria. Txaberrek pelota zaila jaso du. Ajuria. Anartz. Ze ondo jartzen dan, Txaber Zabala pelotara, ze ondo egiten duen pelotan, eta nolako segurtasuna ematen dion aurrelariari. Ederki atzeratutakoa, eskubitzera bandu Ormaren kontra Ajuriak oso harro utzi du, Etxebarriak ez du asmatu, Agirrezabalek Zabalera, bildu, Ajuriak. Txaberrek erraz, atzeratu. Eskubiz orain. Jetxi. Etxebarria jaso. Keinu Agirrezabalek. Zabalak txapagaina luze moztu. Joseba Etxebarriari behartzen ari zaio, Birritan jeitzita, erritmo aldatuz, bain pilotakada luzea. Altuera hartuta, beti luze. Agirrezabal. Anartzek ere bere partidu egingo du, Aipatu dugun bezala apurka partiduan sartzen joango da. Eta hala da. Zabalak atzera. Ajuria. Etxi Zabalak. Eskubiz, Lezamarra berriz. Hortxe izaten ditu Joseba Etxebarriak arazoak hortxe defentsan. Eta horren bila dabil Txaber Zabala, baina momentuz oso ondo Joseba. Hau ere aurrelari ausarta da eta aukera duenean ziurrenik ikusiko dugu zela aurrek aldean tantu politak Josebaren alde.
Hortxe du bigarren egiteko aukera. Bai, Hortxe. kolpe hartu du naik, baina zutituko da. Bai, kontrakantza arriskutsua duelako frontoi honek. Lehen aipatu dugu, gehienez 3 metroko kontrakantza izango du, eta hemen kontrakantzako marra bilatzen baduzu, edo tantu zuzena, edo komeriak aurkariarentzat, eta tantu honetan ikusiko dugu hola izan dela. Lehen aipatu duzu, Iker Ramarika Durangaldean eskolak eta ze funtzionamentutan dabiltzan, hemen Portuelean, Santurtzin, Portugaleten eta abar, eta Bilboko bikote bat epatu duzu. Bilbon bertan balda mugimendurik, eskuz. Bai, Bilbon betidanik hor esperantzako pelotalekuan, betidanik egonda Bilboko pelota eskola, betidanik egon dira pilotariak, baina egia da azkenengo urteetan berakada bat izan duela. Egia da ere pilotalekua ez dela onena pelotarientzako, batez ere ezin direlako pelotari asko hartu, pilotalekua txikia delako. Eta orain ere pelotalekua, hainbeste urtetako pelotalekua bota egingo dute, eta egia da federatu mailan eskastsu dabizela. Baina, orain dela 3 urte, Bizkaiko Pelota Federakuntzatik Bilboko udaletxeagaz hitzarmen bat sinatu genuen, eta jarri doguz guztira eskupelotako 7 eskola jarri doguz martxan, auzo ezberdinetan, eta gero erramientako 2 eskola eta zestapuntako eskola bat martxan jarri nahi da Deportiboko pilotalekuan. Hori da proiektua, baina egia da ere hitzarmen horretan diru aldetik murrizketa bat izan dela, eta datorren kurtsora begira nola moldatzen da. Baina Bilbon 3 urtetik ona badira pelota eskola txikiak sortuta auzo ezberdinetan, eta uste duten da 50 ume inguru dabizela eskolar mailan, pelota munduan murgilduta, eta ia sendotzen dan proiektu hori da gure asmoa behintzat. Eta gero hemen enkarterrietan beste 2-3 elkarte berri sortu dira, batetik Santurtzi, beste bat Zierbanan ere beste elkarte bat sortu da, eta orain Trapagaldean ere beste bat. Bilbon hainbeste urtean entzun dugu pelotalekua falta zela, urteak, hamarkadak, azkenean pelotaleku dotore askoa eta penalitzateke orain. Hori bertan edukita, pelotariak falta izatea, baina aipatu duzu, martxan dagoela proiektua, eta ea, lanean hasten diren hiruruan bertan ere pilotaren alde. Atseden luze xamarra, pilota aldaketa eta guzti, eta sake ateratzeko prest, Joseba Etxebarria. Ezkarrez erantzun dio Txaber Zabalak, Ajuria. Aukerarik eman gabe, aurrelariei, Ajuria eta Txaber Zabala. Nor baino nor. Iraupeneko proba ematen duela. Zura guztien arabera. Txaberrek. Partidua egingo dute, seguru. Bizkarra erakutsi nahi dio Lezamarrak Galdako Ozparrari. Eta aurrelariak begira. Ajuria. Ondo kenduta, Txaber. Eta kendu egin beharko dio, Lehen aipatzen genuen Joseba Etxebarria, aurrelari ausarta dala. Baita Unai ere. Eta Unai ere, egia da. Ikusgarria, sartu duen gantxoa. Pilotakadaren abiadura aprobetxatuz, oso esker gantxo ona. Txokoan beste bat utzi du, dejada bat ere egin du Zabalean, lau tanto ikusgarri lortu ditu Durangoko aurrelariak.
pelota gustatu egin zaien nonbait eta berarekin segitzea erabaki dute Agirre Zabalek eta Zabalak. Lan hona egiten dabil Txaber eta zuk aipatu duzun bezala bizkarra erakusten Anartzeri. Ezinean dabil Anartz, ezin partiduan sartu eta horretaz ondo aprobetzatzen Unai Agirre Zabal. Zabalarentza pelota ona, min egiteko. Berriz ere bai, oraingoan txokoan. 8 eta 2. Ez dago, Anartza Ajuria ez dago, bere maila ematen. Egia da Zabalak ere partidu ona egiten ari dela eta momentu guztietan bizkarra erakusten Anartza Ajuriari, baina ez dakit. Ezinean eta pelota asko aurrekaldean izten Anartza Ajuria. Odei Samanigo, aurreko finala irabazi duen pilotaria. Barruan. Ajuriak eutxi eskubiz. Txaber Zabala erraz ari da pelota atzeratzen ezker eskubi. Ajuria ezkerraren bila. Baina ez du pelota bat bera ere hauko zuluan uzten Lezamarrak. Ez. Txaber Zabala oso pilotaria da. Erakutsi du askotan gainera. Hor gogoratzen da juvenil mailan eta nagusien mailan ere Olaizola eta Barriolarekin hainbat eta hainbat partidu jokatutakoa. Olaizolari ere banakakoan juvenil mailan irabazitakoa. Orduan jokatzen zen Espainiako txapelketan Bizkaia Nafarroako norgehiagoka horretan. Txaber Zabalak irabazi zion Aimar Olaizolari. Eta beti danik pilotari handia. Eta atzelari bezala oso atzelari ona. Bere urte honetan hor aukera izan zuen Frontis enpresagaz saltua ematea. Eta hortze eman zituen 6 urtez Frontis enpresan. Aurretik hainbat eta hainbat partidu jokatuta Ander Antxiagaz batera. Antxia eta Zabala. Kriston bikotea osatzen zutena. Eta lehen aipatzen genuena, afizionatu mailan txapela pila irabazitakoak. Ander Antxiak ere segitzen du oraindik. Bai, lehengoan egon zen nire herrian mendiko lasterketa baten parte hartzen, 32 kilometroko karraderan lasterketan parte hartzen, eta aipatu zidan eskerparetan ja ez da bilela, bakarri trinketean, baina trinketean ere maila honean, Bizkaiagaz ere selekzioan dabil, trinketean, gaur goizean gainera, gaur goizean igandez, Abadiñon usteo partidua duela, Iparralden aurka, eta Iparralden ere maila ona ematen, bera Ander Antxia eta Mikel González. Pelotaka da ona, Txaber Zabalak amarrera, eraman Ajuriak. Pilotari handia Ander Antxia. Banakakoan oso pilotari handia. Joseba Etxebarrian tantu polita, Bai. Hirugarrena, 3 eta 8, baina asko kostatzen zaie tanto egitea. Ajuriak ez baitu Zabala dominatzen. Bueno, eta zuen herriko lasterketa horretan ze ondo aritu altzen Ander Antxia. Ba bai, oso ondo. 32 kilometroko ibilbidea zen eta 4 ordu eta 15 minutuko denbora uste dut egin zuela. Eta anekdota bezala bere aurretik Imanol Agirre sartu zen. Biak batera. Hor Imanol Agirrek ere 4 ordu eta 14 minutu bateko aldea besterik ez Ander Antxiagaz konparatuz.
baina denbora onak, oso onak gainera egulari oso txarra egin zuen, oso txarra, lokatz asko. Eta gaur egun pilotari oiak eta pilotari asko mendila azterketatan dabiz murgilduta. Kirola egin nahian, 3-8. Etxebarriaren sakea. Zorrotza azpiazpitik ateratakoa, Txaberrek erki jaso du. Ajuria. Pelota motelagoa, ez? Ematen du bentsat. Agintzen hasiko da Txaber. Ajuria. Eskatu atzelari gorriak. Dejada. Eraman Josebak. Bertan utztea baino indar pixka bat ematea erabaki du. Eta iritsi da. Ajuria. Txaber. Unaik zer egiten duen, laugarren kuadrotik. Ondo atzeratu. Tanto. Ezin Ajuriak jaso, 9-3. Espinkada polita izan da. Oso polita. Oso polita, oso ondo pelotan jarrita, ondo luzatuta. Gestu tekniko hori ondo beteta eta altuera emanez. Pilotakada ona eta anartzek ezin. Eta momentuz aukerari gabe Joseba Etxebarria. Bai, ezinean, azkenean salduta dabil, bere atzelaria beti hemen 7 kuadrotik atzera dabil, eta horrela jokatzea zaila da. Gainera Joseba Etxebarria be ez dauka kriston kolpea laguntzen etortzeko, eta azkenean zain egon behar, ez? Ia aukerari sortzen zaion. Zabalak atzera. Ajuria. Txaber. Ajuria gaurrean utzi du Unairen gantxoa, ondo markatutakoa. Defentsan Ernest egoen Etxebarria. Ajuria. Hortxe du Josebak. Sartzeko abinipin, ez tantoa bukatzeko agian, baina ez du behar bezala gozatu. Unaik bai utzi duela ondo. Oso polita tantoa. Ondo Unai, konfiantzagaz eta tantu onak lortuta, Bost egin ditu zoragarriak eta bestea eskubizatzean lortutakoa, 6garrena. Egia da dena alde duela, baina halan da guzti be, tantuak ondo bukatuta. Hiru esker gantxo oso onak sartu ditu. Eta uste dut ja, 3. paradita txoko da duela. Amorrazio keinua ikusi duzue, Joseba Etxebarriak. Ez dakit, ez diolako oraingoan igarri, edo agian bera aire sartu denean ez diolako pelotari egin. Bai, pena momentuz Anartz Ajuria ez dagoela bere mailan jokatzen, Hasieran aipatu dugu. Ez, opari. Bai. Era bat engainatu du. Gainean utzi izan balu. Guztozen. Aipatzen izuna, Anartz Ajuria ez dagoela bere maila ematen. Ez dakit horre ezinean dabil eta hasieran aipatu dugu favorito bezala jartzen genuela, baina Oin momentuan Txaber Zabal askoz ere gehiago da atzekaldean eta Unai Agirrezabal ondo aprobetxatuz. Momentu 10-4 aurretik markagailuan. Dimako aurrelaria badoa sake ateratzera. Tanto bakarra ikusi dugu sakez, berau Unai Agirrezabalek egindakoa. Txedoa Joseba Etxebarria, Bizkaiko Pelota Federakuntzako teknifikazio taldean sartuta dago Carmelo Arinnabarretarekin.
Hortxe izaten dira Miribillako pelota lekuan martitzena eta eguena guztietan. Talde polita dute, entrenamentuetan. Hortxe daude selekzioan sartuta dauzen pelotari guztia batera entrenatzen dute. Eta egia esan, Joseba Etxebarriak ere azkenengo 2 urteetan sekulako gorakada egin du. Pelotari fina da, langilea, zaletasun handia duen pelotaria. Eta oraindik gaztea, 23 urte besterik ez. Baina gaurkoan momentuz Nartzek laguntza handia eman eta ezinean. Carmelo Ariz Navarreta aipatu duzu, eta gogora zera etorri zait, kantoa bin bitartean. Bai, beste bat. 11. egin duen bitartean, lehen aipatu duzu Londresen egunen batean pelota partidaren bat ikusiko dugula, eta frontoia handiren bat egiten ez badute gutxienez, Carmelo eramango du. Duela gutxi aurkeztu zuten proiektu hori? Ba, ia horregaitik aipatu dutzut. Frontoi handia eramatea hori oso zaila da, ze horrek sekulako kostua dauka, baina frontoi txikia eramatea posible da, zergaitik ez. Hor Euskadiko Federakuntza azkenengo urteetan guangoleko modalitatea bultzatzen aritu dan bezala, frontoi portatilarekin Euskal jokoa bultzatu alda berdin-berdin. Eta horregaitik esan dut Londresekoa, ez dut txantzetan esan, posible da, bakarrik bilatu behar dena da espazioa eta finantziazioa. Pelotariak desidatzen egongo dira gonbitea jaso eta ara joateko. Ziurrik. Edo bestela, Inglaterrako pelotariak topatuko dugu. Frontoi txikitxo horretan edo zein jokatu aldeu, beraz, entrenamentu pare bategaz moldatuko dira, danbe egongo dira pelotariak. Pelota gozua jarrita, egongo ziren pelotariak. Erdiak egin dituzte gorriek, 11 eta 4 aurretik dira, Agirre Zabalek atera du, Ajuria atzean zain, arazoak baina eramatea lortu du. Zabala, pelotarik utsegin aldu honek, bat ere. Ez. Eta pelotakada guztia dira gainera honak, ez? Kerresku itan nagozatzen. Ondo gozatuta, altuera lortuta, noiz behinka pelota jeitzi. Gaizter utsegingo duguk horrela hitz egin da. Ezkerrez Txaber, Ajuria. Hone langilea dira, zelari langileak. Eta kostako da, Pelota galtzea kostako da. Agirre Zabal. Zapagainan moztu. Etxebarria jaso. Ajuria. Larri. Eta dejadari txapapera joan zaio Unairi. Larri joan da pelotaka, bote arraroa egin da Unaiek ezin eraman. 5. tantua, hortxe Iker Ormaetxea lagun honak Zornotzako entrenatzailea gaur botillero lanetan. Ez du ematen pelota aldatuko dutenik. Atzen bila etorri da Ajuria, ez dakit ofizialki eskatuko duten, baina denbora desente hartu du ura edateko. Naikatuta dagoen seinale. Hori da, Carmelo Ariz Navarretak jarri duen proiektua martxan, euren asmoa hori da. Berak eta Bilboko 2 arkitektoak egindako frontoia da, eta pelota itinerantea jarri nahi duten martxan. Ia lortzen duten. Bitartean hortxe, opari gehiago, pelota gehiago, estapeneko pelota gozuak oparitzen. Bizkaiko Pelota Federakuntzako sare izeneko maskota. Ja protagonista bihurtu dana, final guztietan. Ortuellako udal pelotalekuan gaude. Bizkaia Kapeko finaletan 7.
jokatu dituzte, zazpigarrena oraindik amaitzeko dago. Londres Cup txapelketa antolatu alda. Izena daigarria. Bitartekoak falta. Hori da. Joseba Etxebarriaren sakea. Txaber Zabala. Kanpora. Gutxi gaite, baina ona, Oso ona izan da gantxoa, baina kanpora joan zaio. Pena, Narraren gainean izango zen agian. Eli Aritiok erakusten digun errepikapena. Albotik jotakoa izan da. Kanpoan, ez? Kanpoan. Gantxo ona, Gantxo ederra. Hombre, hau pelotaleku honek esan behar da Zabaleran ez duela arautegia markatzen duen neurria, ez ditu 10 metroko zabalera. Uste dut behatzi metro eta 75 zentimetroko zabalera duela. Beraz, beste frontoi baten ona izango zen Gantxoa, baina gaur hemen gaude Urtudiako pelotalekuan eta horre balio du. Gantxo egin aurretik, atera behar dira kontuak. Eta aldela, pilotalekura eta baltintzetara egokitu. Lehen da biziko sakea luzegi atera du, Unai Agirre Zabalek, bigarrena ere ederra. Ezin Ajuriak eta ez dakit. Oso keinu arraro egin du. Ez du soltatu, Ez. Ez dakit. Hasieratik komentatzen ari gara, ez da bilela bere maila ematen, eta oraingo sake honetan hor eskuak akotuta, ez du dena aprobetxatu eta beste sake bat Unaientzako, beste tantu bat bikote gorrientzat. 13-5, sakez lortu duen bigarrena. Badoa hirugarrenaren bila, Durangoko aurrelaria. Etxebarria, Txaber. Erdira pilota. Ajuria. Unaik ezkerrez. Uts, orain. Ezkerraire sartu nahian Joseba Etxebarriak. 14-5. Hausten ari da partida. Joseba gogoakin, gogotzu, baina azkenean atzelariak ez duenean laguntzen, bikotekako partiduan oso zaila da tantuak lortzea eta horrela behartuta ibiltzen zarenean gutxiago gainera. Markagailuak alde handia erakusten du, baina lanean ari dira. Berrogeigarren minutua betetzear dugu. Eta dezente falta zaio aurretik doan bikoteari bukatzeko. Iker Amarikak iragarri du. Partidu luzea izan zitekeela eta pentsa markagailua ez dela inorekatu eta hala ere. Ordu betetik urruti ez direla ibiliko. Ezkerrarekin berriz ere Ajuriak. Txaberrek eskatu, gozo-gozoa baita pilota hori min egiteko. Anartz. Ondo. Ezkerrez. Estabil gustora. Ezkerrez horretan badu zerbait. Sartu egingo zitzaion igual partiduan zehar. Lehen aipatu dugun sake hori oso esanguratzea izan da. Bai. Eta geroztik bizpairu pilota gehiago jo ditu eta denetan beldurrez edo. Etxebarria oso urrutitik. Arraroa da, Anartz Ajuria normalean eskuetatik ondo ibiltzen da. Eskuetatik gogorra da. Galdakoko pelotaria eta trikitelaria trikitizan ibiltzen da. Oinaita izan denetik gutxiago, baina pelotaria eta trikitilari ona gainera.
oso ona. Beste pelotari batzuk ere izan dira edo dira. Ez dakit, lenguan entzun nuen agia balin bada, Iker Tainta ere trikitilari hemen da. Bai. Nik Iker Tainta gaitik entzun da daukat. Mikel Inuntziaga ere musikaria. Imanol Arrese bebai, Igorreko pelotaria bebai musikaria. Eskean Kristo taldean dabilena, uste dute ganera Euskadi Gaztean maketa lehiaketan irabazi dutela, edo bigarren edo hirugarren geratu direla. Pelota mundua badaude, hainbat musikari eta trikitilari, txistulariak ere badira. Xabier Errasti, Euskadiko Federazioko presidente izan zena, aurrez profesionala da, guara ere tandero jolea edo ez dakit, zerbait bazen, bai. Gaur egun Mexikon bizi dena. Bai? Bai. Euskadiko Federakuntzan egon zen presidente moduan, eta ez dakit uste dut legislatura osoa ez zuela egin, eta lan kontuengatik Mexikora joan zela bizitzera, famili guztia hartuta. Pelotari fin esan abe, Azkenean beran anaiak izan dugu izen handiagoa eta pelotari hobeagoa, baina bera pelotari polita. 15-5, lau tanto jarraian egin arren pelota aldatu nahi dutela ematen du Agirre Zabalek eta Txaber Zabalak. Eta irudi esanguratzua, bikote urdina bere entrenatzailearekin eta botilloroarekin, eta Unai eta Txaber botillero gabe. Haie dira eta Durangon biak entrenatzaileak. Eta ez daukate gaur aginduak emateko entrenatzailerik. Bueno, ia Anartza Juria sartzen den partiduan. Hala, jote oso aurrera egin du, eta gero lanak izan ditu, Ajuriak iristeko. Txaberrek zabaldu. Bildu Ajuriak, eskatu Txaberrek. Ondo. Txokoti txokora. Gurutzatu. Ezkerrez Ajuriak. Eraman Agirre Zabal. Txokoan utzi. Gipadeta. Ona, tantua. Txaber, aukerakoa. Botera jarri da Ajuria, naiz eta une batean aidearen bila joateko keinu ere egin duen, gaizki sartu da orain Joseba. Oso behan sartu da. Hortxe, 3 kuadro aldean larbean sartu du gantxo hori, eta azkenean txapazpira. 16-5. Pena, nik uste nuen partidu orekatu hau ikusiko genuela. Batez be ikusita zelako atzelaria duguzan gaurko partiduan. Baina pelota biribila da eta finala dira. Eta pronostiko guztiak erabat aldatu egiten dira. Ez dut gogoan nik Iker, tantoren batean Ajuriak dominatu duen tantorik ez dauka gogoan. Ez da bat bera ere. Hasieratik Txaberren atzekaldean ibili da partidu guztian. Ezinean eta azkenengo tantuetan eskerrakin be oso justu, eta tantu honetan ere begira ez da txokora jeitzi ez da ere. Suertez egindakoa, azkenekoa. Bai. Eskatu egin dio Txaberrek, hala ere sartu egin da Agirre Zabal, baina Zabala zaintzera joana zen. Joseba eta 17-5. Gaurko 3 finalak izan dira hasieratik hautsita joan direnak. Riol eta Sáenz 14-3 aurreratu dira, gero erraz irabazi dute, 22-10.
bigarren mailako finalean 15-3 Eleder eta Odei aurretik izan dira, gero Estu eta Larri ibili baldin badira ere, eta orain 18-5, eta ez du honek asko aldatzeko itxurarik. Honek ez, Lehen ikusi dugun bigarren partidu hortan bikote aldatu denean beste itxura bat izan du partidua, baina partidu honetan ez dut ikusten nik aldaketa hori posible danik. Baina, suertatzen bada, ongi etorri. Batez be ikusleengatik. Ze azkenean bigarren partidu horretan ikusi da, horre hurbiltzen ibili direnean Portugaleteko bikotea, jentea ikusle guztia posik, partiduan sartuta. Gozatu egin dute ikusleek, gainera gauza asko zituen ikusteko, nola aldatu dituzten postuak, pelota batetik bestera sekulako aldea zegoen, eta bai, bazuen zer ikusia eta zer kontatua neurketa horrek. Lau tanto behar dituzte Agirre Zabalek eta Txaber Zabalak irabazteko. Urdinek ez dute parregarri gelditu nahi. Ahalik eta tanto egiten saiatuko dira. Tanto bikaina orain Josebak aspaldiko partez egin duena. Ia partiduan sartzen diren, ia hor pelota aldaketarik egiten duten, ematen du ezetz. Pelota berdinakin jarraituko dute, eta ia Anartza Juriak sartzen bazaigu hor partiduan, ia gozatzen hasten bada, eta ia bizkarra erakusten dion Zabalari. Tanto guztiak orain arte Urdinek banaka egin dituzte. Bi jarraian egitea ez dute lortu orain arte. Horrela nekez jango dute aldea. Baina oraintxe daukate Josebaren sakearekin. Lehen egin ez duten egiteko aukera. Ondo, nahi. Oso ondo. Gaizto zijoan azpiazpitik sakea. Bote eskasa egingo dio hor Agirre Zabali. Txaberrek ikusi du. Atzera joateko denbora bazuela eta botearen zain gelditu da. Bada Joseba, ez zen ona sartzeko. Txaber. Zeinen errez kentzen duen horratzetik. Oso errez. Utzi du bere atzean Ajuria. Eta egoera hori nekez aldatuko da. Orain arte benipein. Meritua dauka, Ota Masei urtegaz eta aficionatu mailan horrelako maila ematea, profesional ibilita gero ere pelotan jarraitzea. Hor ikusten da nolako zaletasuna duten pilotari batzuk. Eta hor bi kasu, Anartza Juria eta Txaber Zabala. Gainera Txaber Zabala eskuetatik eta nahiko ondo ibiltzen da, baina izan ditu, bere arazoak. Gogoratzen naiz frontizen ibili zenean ere atzamar batean zirkulazio falta handia izan zuela. Eta halan dabe jarraitzen dute. Azkenean pelotan jokatzea oso exigentea da eta asko entrenatu behar da, eta batez ere orain neguan entrenamentuak eta egitea asko kostatzen da, eta holako adinakin eta familiakin, lanakin eta ibilita meritua, bai Anartzek eta bai Txaberrek. Joseba eta Unai aldiz gazteagoa dira eta hauek badute denbora gehiago pelotan egiteko. Ajuria. Zabala. Keinu Etxeberriak. Ajuria. Zabala. Eta aipatu goizeko laugarren partiduan hor eskuz binakako nagusien 3. mailan 50 urteko gizon batek golatu duela, berezi hartua. Ormabi, Galdakako beste pelota elkarte bateko pelotaria
hirugarren maila horretan 50 urterekin eta Bizkaia Cup txapelketako finalean ikusi dugula. Beraz, horrek meritu handiagoa oraindik. Atzera Txaberzabalak. Gelditu egin zaio eta bigarrenean. Bai. Hala, esan du, aurreko epaileak eta... Ez da kejatu bera ere, hala izango zen. Hala ere, galdutako tzate zin emango diogu. Oso egoera txarrean utzi dio pilota aurrelariak. Hor, ni harritzen naizena da, Josebak ez duela kinurik egin. Ez, ia hor ikusten dan. Ez da egiba, Joseba jokaldia segi egin du, bat ere besorik eta jaso gabe. Nik uste lehenengo botean izan dela, baina bueno. Hemen epaiak agintzen du bai. Eta beste tantu bat, bikote urdinantzat. Eusebio Moreno eta Iker Gutierrez dira epaileak. Bederatzigarrena sakez, 4 egin dituzte jarraian. Epaile ofizialak guztira 85 epaile inguru daude momentu honetan Bizkaiko pelota federakuntzan eta ja datorren ikasturtera begira Euskadiko federakuntzari eskakizuna egin zaio eskatuz epaile gehiago. Ze txapelketa honetan ere ikusi dugu Bizkaia Cup txapelketa honetan maila bakoitzean 2 maila edo nagusien maila 3 maila atera ditugunez, epaia behar dugu zela eta Euskadiko federakuntzari ja eskakizuna egin zaio datorren ikasturtean epaileen formakuntza edo ikastaroa sortzeko. Hauek ere protagonista direlako, pelota partiduetan, askotan ahaztutako figura hori izaten da, baina oso beharrezkoa. Ere beste kiroletan adina istilu sortzaile ez dira, ez dute hainbeste polemika inguruan izaten, naiz eta tarteka edo batipat pelotariekin, beraiekin. Bai. Ikusi izan ditugun asarre, gehien bat, asarre pelotaria beraiekin. Bueno, hortxe, baztertu egin dio Anartzek, esker paretara eta Txaberrek ezin eraman. 10. Lortu dute. 18 eta 5 galtzen ari ziren, 10 eta 18 doaz orain. Galdutako pelotatzat hartu beharko dugu. Etzen arraza, baina ikutu ere ez du egin. Txaberrek. Joseba Etxebarria oso eginkizun zaila daukate urdinek. Gaurkoan bai. Aurrean duten bikotea oso sendoa eta oso ona Joseba. Gaur hemen ikusi dugun onena. Bai. Partidu guztiak aintzat hartuta eta bigarren partiduan sakatzaile ona genuen Eleder González. Hau aparta izan da sakea. Frontiz erditik, baina luze, 7 marra bilatuz eta begira horre 9 behan sartu behar izan du Txaber Zabalak eskua eta ezin eraman. Bigarren tantoa du sakez. Dimako aurrelariak 3 egin ditu Agirre Zabalek. Airez sartu da Unai. Ajuria. Ondo, orain ondo, Anartz. Eta Txaber ere oso ondo. Pelota ondo kenduz Joseba Etxebarriari. Aztertuta eraman. Joseba Etxebarria atzeratu. Txaber Zabala. Gantxo ederra. Bikaina, 12 eta 18. Pelota hau atera dutenetik. Pixkatxo bat ari da kontua aldatzen. 7 tanto egin baitituzte jarraian.
Albotik ondo sartu du gantxoa, ondo zabalduta, tantu polita, benetan polita. Eta gora doaz, Tantoko zulua dago oraindik markagailuan Gorrien alde. Baina oraintxe hartu dioten neurria partidari Josebak eta Anartzek. Pelota zaila utzi dio Txaberri, baina ondo erantzun du Lezamarrak. Ajuria. Bigarren tantua egita lortu dute, gauza handirik egin gabe, Hor bakarrik Anartzek utz gutxiago egin dituela. Ara, aipatzen dugunean utz gutxi egin dituela, beste bat, baina hortxe 12. tantura. Ikaraz dabil ezkerra sortzeko, Bai, ez da zergaitik, baina azkenengo tantuetan sendoago mantendu da eta Joseba Etxebarriak izan dituen aukera guztietan ondo aprobetxatu, 12 tantu egitea lortu dute, baina oraingoan ere eskerragaz ez dakit, eskuetatik txarto dabilen ere etzaio konfiantzagaz ikusten. Meretzi eta 12 pelota aldatzeko asmoa dute, Agirre Zabalek eta Txaber Zabalak. Sare, Bizkaiko Federazioko ikurra, jende artean. Kamisetak eta pilotak banatzen aritu da, ikusleen artean. Goiz guztia, oparia banatzen. Gaur egun arraroa da inbeste opari ematea, Bestelakoak errezago aurkitzen ditugu. Ja. Agirre Zabal, aspaldiko partez. Sakera. Pelota berria eskuan hartuta. Eraman Gaizkak. Etxebarria sartu. Agirre Zabal. Tokia bazuen eta ederki. Sartu du Zabalean gantxoa. 20 eta 12 preso gelditu da. Kriston konfiantzagaz ikusten dut Unai eta Kriston jokuegaz, Badakit Bizkaikon txapelketan txapelketa oso ona egin zuela, baina Bizkaia Cup txapelketan ere maila mantentzen ari da eta gaurkoan ere finala izateko maila oso ona, Dena alde dauka, bai alan dabe, tantua bukatu egin behar dira, gozatu egin behar dira, ondo zabaldu egin behar dira eta oso ondo nahi. Goleaz Joseba Etxebarriak aukerako pelota Txaberrentzat, ezker urmarekin gehiegin ahastu du. Larri Ajuria, oso dejada ona Zabalean, harrapatu Josebak, eta hori oso behan harrapatu du 13. Urdinentzat. Suabe txokuan utzi nahi izan du, baina txapazpira joan zaio 13. Ia. Maten du pelota aldatu nahi dutela. Azken aurrekoa uste dut eskatu diotela. 13:20. Markagailua itxuratu dute. Urdinek eta orain bat estutu egin nahi lituzkete. Agirre Zabal eta Zabala. Joseba ondo sakatzen aritu da. Agirre Zabal, atzelariari laguntzeko prest, 6. kuadro parean. Zabala laguntza handirik ez du behar. Errestuan ondo ibiltzen da atzelaria da. Gehiegi jetxi du. 21. Asmoa ona, baina txapazpira zoritzarrez tantu betera besterik ez.
txapeldun suertatzeko Agirre Zabal eta Txaber Zabala. Ordu bete, oraintxe betetzera doa. Luze joan da azkenean, partidua. Partidua arraroa. 18 eta 5 aurreratu direnean ia erabaketa utzi dute. Finala Agirre Zabalek eta Txaber Zabalak. Azken tantoaren bila Durangoko aurrelaria. Gainean da, Bipareta tantoa urdin. Ez dute bukatzen. Tamalo garrena. Hemen 22 heldu arte ez dago ezer erabakita. Eta orainik ere pelota jokatu beharko dute. Bueno, berez final politak ikusi dugu, gehien bat bigarren final hori nagusien bigarren mailako hortan final polita, Bai. Jendea bero eginda armailetan. Guztiz sartuta partiduan ikusle guztiak, bai Portugaletekoak eta Ortueiakoak. Tentzioa handia, azkenera arte. Eta azkenean zuek aipatu bezala, 15 eta 3ko emaitzagaz, 22 eta 18 irabazi dute Ortueiakoak. Ajuria, Txaber. Lezamarrak, azken tantoa bidiratu nahi. Azkerrez jaso Anartzek. Txaber. Ondo. Hortxe du, aire sartzeko aukera, txokoan utzi, harrapatuko du Josebak, baina Bai. ezin jaso. Amaitu Tanto da, polita. 22 eta 14. Nagusien lehen mailako txapeldun berriak. Unai Agirre Zabal eta Txaber Zabala. Aurrelariak 25 urte, atzelariak 26. Borroka gehiago espero zuten adituek, pronostikoa urdin txamar zegoen, baina esan duzu Iker, atzean alde handirik agian etzela izango, eta Unaik ere pelotan bazakiela. Atzean aldea izan da azkenean, Txaberren alde, eta haizea alde zuela, baina ondo aprobetxatu du oroar, Unaik oso tanto politak egin ditu aurrean. Bai, ala izan da, hor eskenuen espero alde handirik izatea atzekaldean, baina Txaberrek partidu oso ona egin du, ondo gozatuz, sendo mantenduz partidu guztian zehar, eta bestetik Nartza Juria gaurkoan ez du bere maila eman, eta Txaberren lanari esker Unai Agirre Zabal gaur ere oso ondo aprobetxatuz aukera guztiak, tantu bikainak eginda, eta merezita Durangora txapela eta Txaber Zabalarentzat beste txapel bat. Ortuellako udal pelotalekoan gaude, sari banaketaren zain. 2015an urtarrilaren amaieran hasi ziren txapelketa jokatzen, 7 mailatan antolatu dute. Azkeneko biak ikusteko aukera izan dugu, senior mailakoak. Ontxe ikusiko dugu, sari banaketa. Hortze izango dira Jose Manuel Fuentes, Bizkaiko Pelota Federakuntzako presidentea, Saulo Nebreda, Ortueiak udaletxeko alkatea, eta berarekin batera zinegotziak Ainhoa Hernández, Borja Cristobal eta Jose Ángel Seijo, eta Danor Lagunak Ortueiako Pelota elkarteko presidentea, eta Enkarte Herrietako delegatua ere Nika López, hor izango da sariak ematen. Bentajatxoa izango da, Saulo Nebreda bezalako pilotazale bat alkate izatea herri batean. Bai, egia esan bai, guretzako hala izan da behintzat proposamen hau aurkeztu genionean, hasieratik baietza eman zuen, eskertuta gainera,
eta horregaitik etorri gara, 2015ko Bizkaia Cup txapelketako finalak Ortuellako pelotaleku polito honetara jolasten. Saulo, Euskadiko Federazioko presidente izan zen? Presidente ohia eta orduan utzi zuen bere herrian alkate bezala sartu zelako. Orain dela urte bi uste dut. Eta antza hauteskunde hauetan ere errepikatzeko asmoz. Sari banaketa egiten oraintxe hasiko dira. Aurrez gogora ezagun lau final jokatu direla. Lau irabazleak zeintzu izan dira, Iker? Gaurtxe eskuz binaka kadete bigarren mailan Garaigorta eta Fuentes Orozkotik, kadete lehenengo mailan Sagasta Azkarraga Elorriotik, gazteak bigarren mailan Lagun Artea Sestauko bikotea Kospedal eta Etxegibel, eta nagusiak hirugarren mailan Gerrikabeitia eta Pujana. Jarraian amaitu berriak diren partiduetako peletariei deituko diete. Hortze dituzue sariak banatzera ateratako agintariak. Esker ona emateko Ortuellak udaletxeari gaurko jaialdia bertan antolatzeagaitik Jose Manuel Fuentesek lakatxo hori, oroigarri hori eman dio Saulo Nebreda alkateari bere zinegotzikin batera. Orain gazten lehen mailako finala galdu duten bi pilotariak atera dira. Kimetz Zapiko eta Aitor Lejartza Ditmakoa aurrelaria, Igorrekoa atzelaria. Galtzaile hasi da Lejartza. Kimetz gero saiatu da laguntzen, baina alferrik alde handiz markagailuan atzetik ibili baitira eta alaxe bukatu dute. 10 tanto eginda. Irabazleak Portugaletekoak, Unatx Riol eta Aitor Saenz. Ordu laurden iraundu neurketak eta azpimarratzekoa aurrelariak egindako lana. Podiumeko Oskara igota, irabazleak Unatx eta Aitor. Hortxe, txapeldunak urrezko medaiatxoarekin Unatzek partidu polita egin du, Bera izan da partidu horretan protagonista handiena. Eta merezita 30-marreko emaitza lortu ondoren aurtengo txapeldunak. 8 tanto lortu ditu sakez Unatxek eta pelota bizien ibili duena ere bera izan da. Jarraian pena handia izango duten bi pilotari. Eneko Alda eta Cristian Perez. Zergatik? Batipat postuak aldatuta jokatu dutelako iaia partidua galduta ikusi duten arte 15 eta 3koan bakoitza bere tokira itzuli eta iaia harrapatu egin dituzte aurkariak. 18 eta 21 gerturatu zaizkie, baina azkeneko tantoa Eleder Gonzálezek eta Odei Samanigok egin dute eta garaipena Ortuellako klubean gelditu da. Bata Santurtziko auzo batekoa da, Amarigakoa, Eleder, aurrelaria eta atzelaria, metro eta 72ko sextabarra. Damutuko dira, Portugaleteko bikotea erabilitako estrategiaz ziurreni damutuko direla eta ondo aprobetxatuta hortxe txapeldunak urrezko medaiarekin merezita, ondo aprobetxatu dutelako Eleder González eta Odei Samaniego. Eta goraipatzekoa Odei Samaniegoren lana duen gorputza ikusita, atzekaldean egin duen lana goraipatzekoa da. Zorrotzako pilotariak Joseba Etxebarria eta Anartz Ajuria Gogeaskoa 14an gelditu dira
eta ezin izan dute arriskuan jarri Agirre Zabalen eta Txaber Zabalaren garaipena. Bai, pena izan da, Horre, Anartza Juriak bere maila emanez izatea. Guk espero genuen partidu horrekatsua ikustea, eta maila handiagoko partidua, baina finalak horrela izaten dira, ezin izan da, eta horretaz baliatuz hortxe dira. Lehenengo kajoian, podiumeko lehenengo kajoian, aurtengo Bizkaia Cup txapelketako txapeldun handiak, txapeldun nagusiak, Durangoko bi entrenatzaileak. Jose Manuel Fuentes, Bizkaiko Pelota Federakuntzako presidenteak, eta Saulo Nebreda, Ortuiako alkatearen eskutik jaso dute urrezko medaiatxoa. Iker Amarika eskarrik asko eta aurren arte segi lanean Bizkaiko Federakuntzatik, datorren urtean, aurten baino parte hartzaileak gehiago, eta maila hobea ikusten dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zeuri, Inigo. Agur.